Alde batetikan, harremanak da sendotzeko eta itxeko aukera do, azkenean eskutxuneko taldea DBH-ko mailako ikasleak osatzegu, eta orduan inaitugun ekintzak eta aurrea eman alizateko beti do aukera harremanak sortzeko. Eta horrez gaine bai, presentazioak eta itxea joten gani, eta beti do zer ikasila beldurra galtzeko, o ekintzetan antolatzen nola jakin, ze bidetatik jo, nola iritsi ikasleen gana, eta holako gauzak. Nik uste arnasgune bat dela, beak esan duen bezala, bai behaientzako, talde bezala, baina ikastolarentzako eskutxun ere arnasgune bat dela denok aurkitzen dutelako nolabaiteko apoioa kursoan zehar momenturen baten, eskutxunen gana jotzeko laguntza eske edo. Bai euskalduntasuna sendotze aldea eta bai ekintzailetasuna bilatze aldea. Bi gauza hoitan zentratutan ikustet. Nola hurbiltzen dian behaiek ikasle hoien gana, ikasle hoiak zeharremana duten beraiekin, beraiek LH eta HH-koen gana nola hurbiltzen dian, gurasoek ere nola ikusten duten lanketa hori hainbat ekitalditan urtean zehar, oiotetan, euskeran egunean, ikastolan egunean, ikusten da talde sensazio bat. Eta nik uste hori gero herrira ere trasladatzen dela.